Egunon eta ongi etorriak. Gure fedea agerian jartzen dugu bataiatuok igandean. Astean zehar bakoitzak bizi duena, Eukaristian elkarrekin partekatuz eta Kristoren piztuera ospatuz. Gaur Manos Unidas erakundearen eskutik, gozearen aurkako jardunaldia dugu. Eta urtengoan, denona den lurra zaintzea ere munduko baztertuenei bizitza duinagoa eskaintzeko modua dela gogoraratzen zaigu. Planetarekiko tratu txarren kaltetuena etxarazu. Behartzuei laguntzeko asmoari jarraitzen dio erakunde honek eta aintzakotzat hartuko dugu gure otoitzean eta diru bilketa berezian. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Zenide maiteok, gaur hemen gure parrokien biltzegea urtin zeharreko sigarrengo igandie ospaual izeteko, gozeanen aurkako jardunaldi honetan. Baitare geure parrokien herriko hainbat gaixo etorri die, behaiengatik otoitz egingo dugu, eta baitare isiarren alde otoitz egingo dugu osasune ezkauez gure jangoikuei. Eta presta dezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristi hontan parte hartu alizeteko. Jesus jauna, gure bidelagun egintzarena. Erroki jauna. Jesus jauna, gurutzean bizia eman diguzuna. Kristo erroki. Jesus jauna, piztean itxaropenez bete gaituzuna. Erroki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara.
egin dezagun, otoitz. Hoi Jainko, bihotz garbi eta zintzoengan biziko zarela agindu duzu. Zeure graziari esker egin gaitzazu zeure bizileku izateko gai. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta arge bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del Eclesiástico. Si quieres, guardarás los mandamientos y permanecerás fiel a su voluntad. Él te ha puesto delante fuego y agua. Extiende tu mano a lo que quieras. Ante los hombres está la vida y la muerte, y a cada uno se le dará lo que prefiera. Porque grande es la sabiduría del Señor. Fuerte es su poder, y lo ve todo. Sus ojos miran a los que le temen y conoce todas las obras del hombre. A nadie obligó a ser impío y a nadie dio permiso para pecar. Palabra de Dios. San Pablo apostoluak Korintotarrei egindako lehenengo kutunetik. Zenideok, jakinduria irakasten diegu gu kristau helduei, baina jakinduria hori ez da mundu honetakoa, ez da laster galduko diren mundu honetako agintariena ere. Guk Jainkoaren jakinduria misteriotsua irakasten dugu. Hark eskutuan edukia eta betidanik gure aintzarako erabakia zeukana. Mundu honetako agintarietako inor ez du ezagutu jakinduria hori. Zeren ezagutu izan balute, ez baitzuten gurutzailtzatuko Jainkoaren aintza berekin zuen jauna. Baina Liburu Santuak dioien bezala, inor ikusi eta entzun ez duena, gizakiari inoiz bururatu ez zaiona, Jainkoak bera maite dutenentzat prestaturi zeukana. Horeixi agertu dugu Jainkoak espirituaren bidez, espirituak izan ere, guztia aztertzen du, baita Jainkoaren barren-barrena ere. Jaunak esana.
Jauna zurekin. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Os digo que si vuestra justicia no es mayor que la de los escribas y fariseos, no entraréis en el reino de los cielos. Habéis oído que se dijo a los antiguos: no matarás. El que mate será reo de juicio. Pero yo digo, todo el que se deja llevar de la cólera contra su hermano será procesado. Habéis oído que se dijo: no cometerás adulterio. Pero yo os digo, todo el que mira a una mujer deseándola ya ha cometido adulterio con ella en su corazón. También habéis oído que se dijo de los antiguos: no jurarás en falso y cumplirás tus juramentos al Señor. Pero yo os digo que no juréis en absoluto, que vuestro hablar sea sí, sí, no, no. Lo que pasa de ahí viene del maligno. Jauna kesana. Urtin zeharriko sigarrengo igandien elkartzen gea hemen gozien aurkako jardunaldie dugu gaur, eta baitare geure parrokilen biltzen die hasieran esan deun bezala herriko hainbat gaixo eta herriko Lurdeseko bolondrez batzuk. Gaurko egune eta gaurko evangelioen gure jangoikuek protagonista nagusile da, ezta? Jesus protagonista nagusile da. Zergaitik hartzen du lehengoko legie eta lehengoko legiek judutarrak bazekiren jangoikuek emandako lege bazala. Hartzen du lehengoko legie eta aldatzen du edo zerbait gehiago eranzten dio lege horri. Eta lege berri bat iten du. Honekin zezan nahi digun Jesusek gure jangoikuek legie intzun bezala bea aldatzeko eskubidie daukelako da jangoikue. Gure jangoikuen gaurko mezue da hoxe, ezta? Jesus dala gure jangoikue. Eta Jesus gure jangoikue bezala hartzen baldin badeu geure bizilen, akaso materialki ez gea aberatsak izango, baino beak ziurtatzen digu bihotzez oso aberatsak izango gehala. Eta bearen presentzien biziko gehala. Amen, eta hil eta gero. Eta hoxe da askotan berdeuna jakitie. Askotan iruditzagu gauz materialak diela guri zoriontasune ekarriko dizkigun gauzek. Eta ezin dugu katu zoriontasune horri iritsi ahal izeteko laguntzen debela. Eta gauz material batzuk berditegula. Baino gauz material hoietan ezin ditegu oinarritu geure zoriontasune geure izateo zue. Bestela bai ez gehala, ez zoriontsu izango, ez pakez biziko, ez zozeguz biziko. Gure jangoikuei eska dezaiogun gure bizile behangan oinarritu daitezela. Behangan oinarritu dezala gure bizile eta senti dezagula, bizi dezagula, hartu dezagula beak ematen dizkigun egunerokotasunien grazi desberdinak.
Maitasunaren grazile, bakearen grazile, soseguaren grazile, famili bat izateko grazi hori. Azkenin gaurko jardunaldiek eta organizazio hori Manos Unidas horrek mezu hori luzatzen digu. Manos Unidas, zezan nahi du hori. Que todos debemos de estar unidos, danok bat inberra daukeu. Banaka jute malimagea, malo. Baino bat izenda edo zein lekuta jute malimagea, helburu hori lortuko dugu. Eta parrokiontan bat inda, bila dezagula geure zoriontasune. Taldien, familien zoriontasune. Jesusen gandaon zoriontasun bete hori. Decía que el Evangelio de hoy nos quiere dar a entender que Jesús cogió la ley antigua y esa ley que proclamó el Señor y Él la modifica, dándonos a entender, dando a entender también que Él es Dios, porque tiene esa capacidad de modificar aquella ley que dio Dios Padre. Y se nos dicen, nos va marcando cada una de las leyes, ¿no? Y en una de las leyes dice, no matarás. Pero Él la modifica y dice, aquel que tenga algo contra su hermano, contra su hermana, ya está matándolo de corazón. Por lo tanto, qué importante es saber y tener claro en nuestra vida de cristiano, que no podemos hacer nada sin el prójimo. Pero no podemos hacer nada. A veces se nos entra en nuestro corazón, en nuestra alma, en nuestra mente, de que somos autosuficientes. Y autosuficientes solo es Dios. De hecho, ese ser autosuficiente se limitó tanto que nos quiso acoger, nos necesitaba para esa historia de salvación. Por lo tanto, si Dios nos necesita, cuánto menos nosotros no vamos a necesitar a Dios y a los hermanos. Por lo tanto, hoy en esta Eucaristía le pedimos eso al Señor, que tengamos claro que el Señor nos ha dado una vida, pero nos ha dado unos hermanos, unas hermanas para poder vivir también en familia, no en desunión, sino todo lo contrario, en unión. Pues hoy le pedimos eso al Señor en esta Eucaristía. Eta aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena. Infernotara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoikoa ital guztidunaren eskuin aldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Jodezagun zenideok errukiaren jangoikoaren gana, eta eskadezaigun bere gogora bizitzeko indarra. Mundu guztiko pakearen alde, Elizen onaren alde,
eta gizakien batasunaren alde, egigun otoitz. Elkar baita ezagut, egigun otoitz. Por los gobernantes, que el Señor les ilumine en sus decisiones para que produzcan frutos de convivencia y paz. Roguemos al Señor. Elkar baita ezagut, egigun otoitz. Era askotara behartsu direnen alde. Bereziki ongizatearen gizartean planeta zaintzen ez dugulako gozea jasaten dutenen alde. Egigun otoitz. Elkar baita ezagut, egigun otoitz. Por los miembros de nuestras familias que han muerto en la esperanza de la resurrección. Que el Señor les conceda el descanso eterno. Roguemos al Señor. Elkar baita ezagut. Jainko jauna, zuk erakutsi diguzu maitasunean duela legeak bere oinarria eta betetasuna. Entzun zeure herriaren otoitzak eta emaguzu hemen bildugaren hoi evangelioko eskakizunei leial izatea. Gizaki guztientzak adizkidetza eta pake ezaugarria izan gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Eskaintza honek jauna garbi gaitzala eta eraberritu, eta zure nahia betetzen duenentzat izan dadila betiko zareanen iturri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zogekin.
eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu jainko algustidun beti erekorri. Zure semearen odolaz eta Espiritu Santuaren indarrez, berriro bildu nahi izan dituzu zuregana, bekatuak zakabanaturik zeuzkan zeure semea alabak. Horrela, zeure herriak hirutasun santuaren indarrez, eta haren antzera bat eginda, argi erakusten dio munduari zer den Eliza. Kristoren gorputza eta Espiritu Santuaren egoitza. Zure neurrei gabeko jakinduariren gorezpenerako. Horregatik, aingeru taldeekin batean, gorezen zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que sean para nosotros cuerpo y sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión voluntariamente aceptada, tomó pan y, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez: Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra, con el Papa Francisco, con nuestro obispo Fernando y con todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Izan gogoan, eren egun mundu honetatik zuregana eraman dituzun Benedikta eta Arritxu zeure zerbitzariak. Heriotzan zeure semearekin bat egin duten ez gero, berarekin bat izan daitezela. Izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Jose Manuel, Alejandro, Víctor, Antonio, Tomás, Juan Mari, Pedro, Ignacio, Dolores, Jesús,
ugarte zendian hildako guztiek, Maria eta Jesusa. Eta hildako geure zenide guztiek, arritzazu zeur arpegeren argitan, errokizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia eritxi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure edizkede izan diren santuekin, haiekin batean gorzitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta jaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concédele la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zurekin. Emaiozue pakea alkarri. Ona hemen jangoikoaren bidlotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira deituak.
Hauna, ni ez nahi zinor zuen ere etxean sartzeko, baina zazuiz bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Jauna, zerutar rogi osasungarria eman diguzu janari. Egizu bila ditzagulaguk ere beti, egiazko bizia ematen diguten ondasunak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta bedinkatzaitzatela jangoiko alguztitunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakea. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, eskerrik asko baitare Lurdesea bolondrez juten zeaten pertsona guztioi, gaurko abez batzai, beko plaza organiztai, eta hemen laguntzen egonten zeaten pertsona oroi. Eskerrik asko eta egunon bat izan dezazuela.